eta LZ-aren autofuntzioak I lambda M bezala izendatzen genituen. Hementxe zegoen lambda hori L karratuaren autobalioa genuen, eta M zenbaki kuantikoa LZ-aren autobalioarekin dago lotuta, MH barra da LZ-aren autobalioa. Hementxe daukagun helburua, M-ren MH barraren M-ren zenbaki kuantikoa, badakigu M zenbaki osoa izan behar duela, baina oraindik ez dakigu ezer lambdari buruz. Zenolako balioak, lambdaren balioak ere mugatu dauden, diskretoak diren, edo ez dakigu oraindik ezer. Orduan, gure helburua izango da L karratuaren autobalioen informazioa ateratzea L plus eta L minus eragileak edo eragileen informazioa erabiliz. Eta erabiliko dugun batez ere zentratuko gara azkenean atera genuen ezaugarrietan. Hau da, L plus I lambda M maksimoa ze ikusi genuen bezala, lambda baterako M-ek badauka balio maksimo bat eta balio minimo bat. L plus M maksimoa duen autofuntzioen gainean aplikatu ezkero, derrigorrez 0 eman behar du. Eta gero bestaldetik L minus eragileak aplikatzen badugu, L minus, ez da ondo ikusten, jarriko dut. L minus eragilea aplikatzen badugu M minimoa duen autofuntzioen gainean lambda baterako baita 0 eman behar du. Beraz, hauek dira aplikatu ditugun ezaugarriak lambdaren inguruko informazioa ateratzeko. Eta hori nola egingo dugu? Horretarako, hartuko ditugu bi uin funtzio hauek. Lambda finko baterako, printzipioz lambda edozein bat izan daite, baina lambda finkatu ezkero, M-ek badauka balio maksimoa eta balio minimoa. Hartuko ditugu bi horiek. Eta bi horien gainean aplikatuko dugu L karratua. Hau da, lehenengo hasiko gara, adibidez hasiko gara M maksimo honekin. Eta L karratu aplikatuko dugu honen gainean. Alde batetik badakigu lambda L karratuaren autobalioa denez, hau da eman behar duela. Hori alde batetik. Beraz, hori da zuzenean aplikatzen badugu hauek, funtzio hauek, L karratu autofuntzioak direla eta lambda hori dala, definizioz, era horretan hartzen dugulako L karratuaren autobalioa. Hori alde batetik. Baina gero egingo dugu beste aldetik. Beste gauza bat egingo dugu. Egingo duguna izango da, jarriko dugu L karratu hori, eragile hori, L plus eta L minusen funtzioa. Orduan, egingo duguna izango da, aplikatuko dugu baita hau, M maksimoaren gainean, baina L karratuak izango duen adierazpena diferente izango da. Jarriko dugu L plus eta L minusen funtzioan. Eta hori nola egingo dugu? Lehenengo osagaietan banatzen dugu L karratu hori dugu LX karratu, gehi LI karratu, gehi LZ karratu. Hori alde batetik. Beraz, aurrekoan komentatuko nuen bezala, LZ karratuarekin ez daukagu problemarik, LX eta LI karratuarekin bai, orduan izango dugu LX karratu gehi LI karratu hori bera jarriko dugu L plus eta L minusen funtzioan. Horretarako hartu behar duguna da zeintzuk diren L plus eta L minusen definizioak. Horatzen baduzue, L plus da LX gehi I LI. Eta L minus da berdin, gauza bera, LX minus I LI. Hemetik ere atera ezakigu zein den LX, L plus eta L minusen funtzioan. Eta LI, L plus eta L minusen funtzioan. Horretarako, egin behar duguna zuzenean batuketa egiten badugu, ateratzen dugu zein den LX. LX dugu L plus gehi L minusen erdia. Eta LI, egiten badugu, kenketa egiten badugu, ateratzen zaiguna, da L plus ken LI, ken L minus, zati
bi, i. Hori ateatzen zegoen. Orduan, orain egin behar dugu, hemen LX karratuak agertzen zaizkigu, orduan egin behar duguna honen karratuak eta egin behar ditugu. Bueno, gero ordezkatua izateko. Orduan, urrengoa izango da, aztertuko dugu zein den LX karratu. Beraz, LX karratu, zuzenean, adierazpen honetatik abiatuta, dugu basati lau. Eta gero dugu honen karratua. Honen karratua dugu L plus karratu gehi L minus karratu. Eta L plus eta L minus trukakorrak ez direnez, ordan kontutan hartu behar dugu L plus bider L minus bider L plusen diferentea dela. Beraz, bi horiek kontutan hartu behar ditugu. L minus, L plus. Hori bat. Eta gero dugu L karratu. L karratu dugu minus bat zati lau. Eta berdina, daukagu L plus karratu gehi L minus karratu. Eta gero besteak minus honengatik minusekin agertzen dira. L minus, L plus, L minus, minus, L minus, L plus. Oso ondo, eta orain, egiten badugu, batuketa, LX karratu gehi LI karratu, ikusten duzuenez, L plus karratu, L minus karratu batuketa egiterakoa minus honengatik joaten zaizkigu, eta geratzen zaiguna da L plus, L minus, gehi L minus, L plus, zati bi. Hau da, geratzen zaiguna. Bueno, orduan ja, amaitzeko, ja bai, egin dezakegu, L karratu eragilea, jar dezakegu, L karratu eragilea jar dezakegu, bat biren, L plus, L minus, gehi L minus, L plus, gehi LZ karratu. Ze hause dugu, hau dugu LX karratu gehi LI karratu, gero falta zaigu LZ karratu. Bueno, hemetxe daukagun helburua, gogora ezagun, gure helburua da L karratu aplikatzea M maksimoa duen gainean. Eta gu badakigu L plus honen gainean aplikatuta 0 ematen duela. L minus honen gainean aplikatuta ez dakigu zen ematen duen. Orduan, hori kontutan izan da, badakigu zer ematen duen ekarpen hau L plus honen landaren gainean aplikatuta badakigu zer ematen duen, hori 0 dugu. L minusek ematen duen ez dakigu. Orduan, segin nahi dugu. Egin dugu hause mantendu, baina honi orden aldatu nahi dugu. Honen orden aldatu nahi dugu lehenengo L plus eta gero L minus, baina trukakorrak ez dira. Orduan, aztertu behar dugu lehenengo eta behin, aztertu ordena aldaketa egin baino lehen, aztertuko dugu zein den L plus eta L minusen arteko trukatzailea. L plus eta L minusen arteko trukatzailea. Bueno, hori aztertzen badugu eta horretarako, trukatzailea aztertzeko egin behar duguna da, zuzenean L plusen ordez jarri berari dagokion definizioa, L minusen ordez jarri berari dagokion definizioa, eta orain aztertu hementxe 0 ez diren, geratzen diren trukatzaileak. Zeka LX eta LXen arteko trukatzailea izango dugu, baina hori 0 dugu, LX eta LIren arteko trukatzailea, eta hori ez da 0, beraz hementxe dugu LX minus I bider LX eta Liren arteko trukatzailea. Gero dugu gehi I, LI eta LXen arteko trukatzailea. Eta azkenik daukagu LI eta LIren arteko trukatzailea eta hori nulua dugu. Bueno, badakigu LX eta LIren arteko trukatzailea dela IH barra LZ. Eta LI eta LXen arteko trukatzailea da minus IH barra LZ. Beraz, zuzenean, hemetik ateratzen den trukatzailea da, I bider bi minus bat, da
plus beraz, plus bi aldiz H barra LZ. Hau da geratzen den L plus eta L minusen arteko trukatzailea. Erlazio hause baita da dugu gordetzekoa ze hau olakoak L plus eta L minusekin nahiko lan egingo dugulako. Orduan, L plus eta L minusen arteko trukatzailea behar izan dugunean, berriro kalkulatu beharrean, nire ustez komenigarriagoa da hau mantentzea eta behar dugunean erabiltzeko. Orduan, gora ezazue gure helburua zen hementxe zegoen honen ordez jarri zein den dagokion adierazpena non L minus L plus agertzen den. Bueno, horretarako, kontutan hartu behar dugu, hau dugula, beraz, L plus bider L minus, minus, L minus, L plus, dugula, bi H barra LZ, beraz, zuzenean emetik askatzen badugu L plus, L minus, justu hementxe genuena, eta hori da ordezkatu nahi duguna, da berdin L minus, L plus, gehi bi H barra LZ. Osondo, orduan, gure hurrengo urratza izango da L karratu hau, baina ja hemen berriro bere adierazpen aztertuko dugu non honen ordez hemen dugun guztia ordezkatuko dugu. Bueno, hori egiten badugu, orduan L karratuari dagokion adierazpena da bat diren, honen ordez jarriko dugu L plus, L minus, bi aldiz daukagu, beraz daukagu bi L minus, L plus, gero daukagu bi H barra, beraz gehi bi H barra LZ, gehi LZ karratu. Jar dezagun lehenengo hau pixka txukunagoa, mentxe geratzen zaiguna da L minus, L plus, gehi H barra LZ, gehi LZ karratu. Ikusten dugu nola dimensionalki ondo dagoela, hemen LZ bakarrik agertzen da, bider H barra egiterakoan honek ditu L karratuaren unitateak, beraz dimensionalki ondo dijoa. Bueno, ja badaukagu L karratuaren adierazpena justu L plus eta L minusen funtzioan, eta gainera guk nahi dugun ordenean, non lehenengo L minus agertzen den, L plus barkatu agertzen den, ze horren eragina I lambda M maximum gainean badakigulako zenbat ematen den. Orduan, zer egingo dugu orain? Orduan, gure helburua izango da, hori aplikatzea, gorantza eraman nahi nuen, ikusteko non geunden, ez? Goratzen baduzue, jatorrian zein dugun, bueno, L karratu aplikatu dugu honen gainean. Hori badakigu lambda bider, hori alde batetik. Gero bestatetik egin nahi izan dugu da L karratu, baita hori funtzioan beraz berdina, mentxe dugunaren berdina, baina adierazpen honetan jarri nahi izan dugu L karratu hori L plus eta L minusen funtzioan, horretarako egin behar izan dugu, mentxe guzti hause, eta gainera, biderkaketak agertzen zirenean L plus eta L minusen funtzioan agertzen zirenean, L plus lehenengoena jarri nahi izan dugu, ze L plus honen gainean aplikatzerakoan 0 ematen zuelako. Eta horia daukagu. Beraz jarraituko dugu adierazpen honekin, baina egingo dugu L karratu ordezkatuko dugu lortu dugun adierazpenarekin. Oso, hementxe daukagu, eta aplikatzen badugu daukagu L karratu I lambda M maximoaren gainean. Eta L karratuen ordez jarriko dugu hementxe daukagun adierazpen oso hau. L minus, L plus, gehi H barra LZ, gehi LZ karratu. Guzti hause aplikatuko dugu I lambda M maximoaren gainean. Eta hori da, ematen duena, lehenengo honek ematen duena 0 dugu, eta hurrengo aplikatzerakoan ematen dikuna da H barra M maximo gehi H barra karratu M maximo karratu.
bider y lambda M máximo. Edo bestera batean jarrita, hemen daukagu da H barra M H barra, markatu hemen H barra karratu daukagu, ez? Ze H barra horti daukagu, bider LZ honen gainera aplikatzerakan beste H barra M máximo ematen digu, beraz H barra karratu, gainera dimentsionalki holan izan behar da. Beraz H barra karratu bider M máximo kanpora ateratzen badugu, bat gehi holan ere jar genezake. Vale? Bueno, orduan, zer da emetik ateratzen dugun ondorioa? Emetik ateratzen dugun ondorioa, zera dugu? Konparatzen badugu adierazpen hause, hasieran lortu dugun narekin, on L karratu zuzena honen gainean aplikatzerakoan lambda bider hau eman behar duen, ze ateratzen dugu? Ateratzen dugu, lambda honen berdina izan behar duela. Beraz, lambda izan behar du berdin, H barra karratu, M máximo bat gehi M máximo. Hori da ateratzen dugun berdinketa. Bueno, lehenengo berdinketa. Orain, zer egin behar dugu? Gauza bera. Baina ez funtzionekin baizik eta I lambda M minimoarekin egingo dugu. Orain gure helburu izango da aztertzea. Orain, antzeko gauza bat, baina I lambda M minimoarekin. Claro, ez dut egingo. Ze egiteko era berdina dalako. Gure helburu izango da aztertzea zein den L karratu, baina orain aplikatuta I lambda, bitu, lambda honen berdina da, lambda ez da aldatzen. Aldatzen dena da M-ren balioa, non kasu honetan aurrekoan M maksimoa zen eta kasu honetan da M minimoa. Eta ematen duena da, alde batetik ematen duena da, hause, zuzenean aplikatuta, hau ematen du. Baina egingo dugu goian egin dugun berdina. Eta goian egin dugunaren berdina egiten badugu justo estrategia berdina. Hau da, L karratu jartzen dugu, LX karratu, gehi LI karratu, gehi LZ karratu, gero, LX karratu, gehi LI karratu jartzen dugu L plus eta L minusen funtzioan, hori bai, egiterakoan, hori, orduan bai, nahi duguna da, justu, egotea, L minus lehenengo. Ze, karo, guk badakigu L minus I lambda M minimoaren gainean aplikatzerakoan ematen duelako 0. Eta hori da elabi nahi duguna. Orduan, hori egiten badugu lehenengo L minus aplikatzerakoan, hementxe daukaguna L karratu era honetan geratuko litzaiguke. Berriro ez dut egingo, baina egiteko era da lehen egin dugunaren berdina. Orduan, ematen duena, hause dugu. Gehi LZ karratu, kasu honetan ematen du minus H barra LZ. Hau da L karratu, hori lehenengo orain L minusa. Beraz, tukatzaile horretan hartu nahi duguna da justu hau. Eta lehen hartu nahi genuen bestea. Bueno, honen gainean aplikatzerakoan ematen duena da zera da. Kasu honetan hau 0 dugu, honen gainean aplikatzerakoan ematen diguna da H barra karratu M minimo karratu, minus hau ateratzerakoan H barra karratu M minimo. Beraz, berriro, bider I lambda M minimo. Bueno, berriro H barra bider, H barra karratu bider M minimo kanpora ateratzen badugu, ematen diguna da M minimo minus bat. Beraz, bigarren pausu honekin, I lambda minimorekin lan egiterakoan, zein da atera dugun ondorioa? Hause, lambda hau izan behar duela berdin, hau. Beraz, lambda dala berdin, H barra karratu, M minimo, bider, M minimo, ken bat. Hori da, bigarren honetan atera dugun ondorioa.
Eta orain zer da egin behar duguna? Orain konparatu beharko dugu hau beste honekin. Eta hortik zer da ateratzen duguna? Kontutan hartu behar dugu hementxe dagoen landa eta hementxe dagoena berdinak direla. Ze, uin funtzio hauetan landa eta I maksimo agertzen zenean landa bietan berdina zen. Aldatzen zen bakarra zen M, non kasuetan M-ren maksimoa eta M-ren minimoa daukagun. Baina landa hauek berdinak ditugu. Orduan, hementxe daukagun bi hauek berdinak izan behar dira. Eta bi horiek berdinak izateko, hau da, jarriko dut hemen. Hementxe ateratzen dugun ondorioa ondorengoa da. M maksimoa, non M maksimoa den zenbaki osoa izan behar duen, bat gehi M maksimo da berdin M minimo beste zenbaki oso bat, M minimo minus bat. Eta hori gertatuko da, baldin eta hau da hemetik ateratzen dugun ondorioa, baldin eta M maksimo da berdin minus M minimoa. Oda, bestea ikusten baduzue, M maksimoa dagoen tokian jartzen baduzue minus M minimoa, orduan aurreko adierazpena berreskuratzen duzue. Hau berdin den, eta M maksimo horri, deituko diogu, landa deituko diogu, bale? L barkatu deituko diogu honi, M maksimo hori, L izena emango diogu. Orduan, zein da hemetzik ateratzen dugun ondorioa? Ateratzen dugun ondorioa zera dugu, landa hori, jartzen badugu L-ren funtzioa, non L ikusten duzunez M maksimoa positibo izango delako, M minimo aldiz ikusten duzunez negatiboa izango dugu, bata bestearen aurkakoak izan behar ditugulako. M maksimoarei emango diogu L izena, horren arabera, ateratzen zaiguna da, landa dala, M maksimoen ordez jartzen badugu L bera, H barra karratu, L bider L gehi bat. Non L hori zenbaki ez osoa baizik eta naturala positibo izan behar dalako, naturala den. Zer da horrekin lortu duguna? Horrekin lortu duguna da landak hartu ditzakeen balioak lortu ditugu. Eta hori lortzeko bakarrik erabili izan dugu L plus eta L minus eragien ezaugarriak. Ez dugu inon erabili autofuntzioen adierazpen zehatza. Bakarrik eragi horiek dituen ezaugarriak erabili ditugu. Beraz, ezaugarri algebraikoak. Eragileak dituen ezaugarri algebraikoak baino ez dugu erabili. Eta horiekin posible izan dugu landak, hau da, L karratuaren autobalioak forma hau euki behar duela. Hau da, balio diskretuak euki ditzakela bakarrik. Era honetakoak, ez dakik gogoratzen dituzuen, baina beste era diferentzialean lortu genituenean, baliok berdinak lortu genituen nola ez? Baina benetan harrigarria da, nola bait. Adierazpen diferentzial horiek garatu gabe, bakarrik eragile batzuen ezaugarri algebraikoak esplotatuz, lortu izan dugula ere, L karratuek dituen autobalioien adierazpenak.